Ilauna bilaka kolektiboaren azken dantza sorkuntza da. Lau dantzarik eta 2 musikarik eskaintzen duten ikusgarriak gau beltzan murgilduko du ikuslea. Euskal dantza eta musika tresna gaskoien arteko nahasketaren emaitza da Ilauna. Hain zuzen, bilaka eta dar musikari bikotearen arteko sorkuntza ikusgai izan da Biarritzeko Maitaldia Festivalean. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioa Biarritzetik agurtzen dugu. Hementxe bertan gaur bukatuko baita Maitaldia Festivala. Ilauna sorkuntzaz aritzeaz gain, asteburuan gertatutakoa ere gogoratuko dugu, hala nola Urruña, Luso eta Baionan antolatu dituzten eraso sexisten kontrako elkarretaratzeak. Ongi etorri parraldearen orenera! Borroka feministaren aldeko aldarria ozen entzunarazi da asteburu honetan iparraldean. Hain zuzen, ostiralean Urruñako plazan Janeli González Bilbon bizi zen emaztearen hilketa salatzeko elkarretaratzea egin dute. Eraso matxistarik ez erantzunik gabe lelopean, indarkeria matxistari aurre egiteko sistemaren aldaketa eskatu dute parte hartzaileek. Halaber, Luson ere 10 pertsona elkartu dira, Itaiak eta Oneski herriko besta batzordeak deituriko hitzorduan, jaien garaian neska batek pairatutako erasoa salatzeko. Jatorrian diren dominazio mekanismoak identifikatu eta haiei kontra egitea beharrezkoa dela uste dugu. Horren ukatzeak, erasoak, kanpoko pertsona eri eta kaltegarriak emaiten dituztenaren mitoa elikatzen baitu. Orduan, oztopatzen gaituen indarkeria matxistaren desnormalizatzeko, borrokatu behar dugu eta horretarako tresna eraginkorrak kolektiboki eraikitzera dei egiten dugu. Azkenik, Sutan iparraldeko kolektibo transfeminista berriak Gisel Pelikoti babesa eman nahi izan dio. Azken hau hamarkada batez senarrak Dominik Pelikotek antolatutako bortxaketen biktima izan da. Jakin behar da Pelikot anderea 50 gizon inguruk bortxatu zutela sumisio kimikoaren bidez. Giselen aferak hartu du importantzia eta internazionalki aipatzen den afera bat da, eta hartu gira afera politiko bat bilakatu zera, eta guk ere elkarretaratze horrekin nahi ginoen deia Giseli erakutsi gure atxikimendua eta sinesten ginoela egan nahi ginoen, eta ere bai nahi ginoen horretarazi bazela gizarte arazo bat eta bortxaketaren kulturari buruz, eta hori guzian nahi ginoen horretarazi. Talde berriak sentitutako haserrea adierazi nahi izan du Baionako epaitegiaren aitzinean. Oartzen gira behiz ere gizonen defentsa eta behiz dudan jartzen dutela adibidez emaztearen kontsientimendua eta haiek ez direla errudun, eta horrek bai haserreak sortzen digu, eta behiz ere biktimaren hitza da dudan jarria, nahi ginen azpimahatu haien gatik zela bai, eta behar dutela asumitu haien ekintza. Sutan kolektiboak lanean segituko du biktimei babesa eman eta injustiziak salatzeko. Helduden hitzordua azaroaren 25erako finkatu du, emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko egunaren kari. Mazaneko bortxaketak bezala Frantzian azken hilabeteetan oihartzun handia izan dute ere Piejabadaren kontrako akusazioek. Uztailean 7 izan ziren eraso sexistak salatu zituzten emazteak. Iragan astean ordea beste 17 emazteek Angi Grousek egindako sexu erasoak salatu zituzte EGA erakundeak argitaratutako txostenaren arabera. Sexu harremanak, bortxazko musuak eta felazio behartuak leporatzen dizkiote besteak beste 84 urte zituela 2007an hiltzen abadeari. Emaiz Fundazioak biktimei babesa berretsi die. Izan da gauza oso gogorra, pena handia bizitzen dugu, baina ez dugu anzten pena handiena ukandutenak direla ABPren biktimak. Jakinaraziteako akusazion ondotik, Piejabadea Fundazioak hainbat erabaki hartu ditu. Horien artean fundazioaren izenaren aldaketa. Talde anitzetan kendu ditugu ABPren potreta, marrazki guziak. Halaber, gertatutako argitzeko batzorde bat osatuko du Emaizek. Inkesta ginen dute elduden hilabetetan eta urtetan jakiteko ze gertatu den mugimendu hortan, zeta batzuk bazakiten. Eta ez dute deus egin
mozteko Abepierren bide ilun hori. Hain zuzen asteburu honetan bertan Frantzisko Aita Sanduak berak Piej abadea izugarrizko bekataria dela erran eta onartu du Vatikanoak ukantzuela Emmaüs fundazioaren sortzaileak egindako sexu erasoen berri abadearen heriotzaren ondotik. Abepier kulpablea da eta argi eta garbi da. Baina ez da bakarrik bera. Mugimenduan ere jende batzuk bazakiten. Beraz ezen bakarrik kulpablea. Emmaüs Gizarte Fundazioak abadearen partetik erasoak jaso dituzken pertsonak hitz egitea animatu ditu. Una hemen Ilauna bilaka kolektiboak Euskal Herrian estrenatu duen ikusgarri berria, eta hori Maitaldia dantza festivalaren karieta bat. Hemen Atabalarekin gana. Egia da, tipidanik ikusten dugula Maitaldia erreferentziako festivala bezala, dantzarentzat bederen, eta ez dakit guretzat bada beti kriston ilusioa hemen aritzea. Ene ustez, bilakaren indarra bada kolektibo bat girela, eta azkenean niez naiz koreografoa sentitzen bakarrik. Koreografoa sentitzen naiz taldearekin beraz. Ene ustez, bakotsak ekarri ditugu mugimendu batzuk edo ideia batzuk, baina azken finean denan hasten da eta zaila da erratea Arturek hori ekarri du edo Janek hori, Joritzek hori, bada gu lauon nahasketa bat. Eta gainera egin dugu topaketa hori adart bioarekin, eta hor biziki interesgarria izan da gure kulturaren gainean distantzia hartzea eta ikustea nola antzekotasun gauza bat bazen Okzitandiar kulturarekin, nola dantzak azkenean nahiko antzekoak ziren, muga bagarra bazen zentzu batean mentala. Hori pixka bat ginda berbada adar duoak egiten zuen lan horretatik, ohartu bai gira ere bai azkenean bai musikalki eta bai dantzan, badirela azkenean parekotasun hainitz erritmoen aldetik eta musikalki ere bai melodia, kantu batzuk. Orduan interesgarria izan da atxemaitea beze zubi egiten altziren haien artean, nola uztartu eta bi dantza desberdinetatik bakar bat egin. Ilauna esango genuke bi hitzen nasketa dela bezala ez. Azkenean Okzitaniako eta Euskal Herriko tradizioen nasketa bada, bai musikalki eta bai dantzaldetik. Okzitaniatik hartuko genuke luna edo ilargia esan nahi duna, eta Euskal Herritik iluna, ilauna, azkenean hitz-joko bat da biena. Emanaldi honekin saiatu geha gau beltzai erreferentzia bat iten, eta beste askotan landu deun bezala ilauteria edo lurran iratzartzea, kasu honetan alderantzizko lan bat nahi genuen. Orduan, hasiko ginake udazkenetik gutxi gora bera negua nola iristegan, ez? Eta denan, iratzartze berrean, denan lokartze horta bidea nola izango litzaken azaltzen saiatzea, erritual txiki baten bitartez. Bilaka kolektiboak bere bidea segitzen du Ilauna ikusgarriarekin, Miarritzeren ondotik Luson agertuko da azaroaren 18 eta gero otsailean Parisen ere bai. Jaun andereak izan ontsa eta nahi duzuen arte.